该说行，行，这么录。ba, oso ondo, oso gustora. Ba, azkenean etorri naizela entxontara, eh? Pozik, bai. Oso bolzio, zuekin egotea eta edukitzea, hobe bat da, zeni nahi nuen betxeunarekin, hasiarekin egon, hasi Oso ondo. oso bolzio. Bueno, poste naiz, poste naiz. Aizia berbalakoa. Bai? Zine zuzendaria eta beroilaria. Hori da. Zine zaitzen zuelenengo proiektua minizenuna. Ja. Bueno, niek egin eman lehenengo lanetako bat izan zan ba, bideotxo bat, justo Andoaingo zine eskola nahi nintzen inguru hortan, ba, hogei urte eskanean inun bideotxo bat herriko banda zeukala izena, eta zan nire lenguzu bat zan pintore eta eskultura txikiak egiten zituen, eta bere eskulturekin, zean eskultura ba, robotizatuak, ez, mugitu ite zian. Eta, bueno, oso berezia zian eskultura txoiek, eta inoan, ba, bueno, hola, montaje txiki bat, zeukala izena Herriko Banda, eta, bueno, garai baten, zegoan, zinemaldi bat zestuan, muestra de cine de Zestona, dolako zerbait izen, izena zeukana, orduan ez zeuden festival asko, eta, bueno, hau, bueno, aurkeztu gendun, ba, festival hortan, eta hor jaso nun lehenengo saria. Eta ja, bueno, jo, esatezu, ba, gauza txiki batekin, ba, nola, bueno, ba, zizan pixkat erakusten, ez? Eta, bueno, gero ja, proiektu, ja, zer isuagoa, eta fotologoa ja zinean eginda, izan zen, 1900 eta 1997an, egindako txotx laburmetraia. Hori da, bueno, telemozionalekin batera zuzendua, eta, bueno, ba, ja, 35 mm grabatua, ekipoakin, da, bueno, ja gauza handiagoa, ez? Eta zelako esperientzia zuge lehenengo aldea, bueno, ez lehenengo aldea eskolan ebentzen dugun proiektu gehiago, baina seriotasun batak zelako esperientzia. Bueno, ba, da, errespetu ondixakin hartzen dozun lan bat, ez? Oso garestia zen garai hartan, bueno, oin ere bai, ez? Baina garai hartan esalik igual, ba, zinean, 35 mm nola errodatze zen, ba, prozesu askoz, bueno, pisutxuagoa edo zen, ez? Bintzete, bueno, ba, ekipo ondixakin lan india zen, eta, bueno, ni bat ezbe uste dut, guk ja termo eta biok, esperientzia desienta egun kon tekniko bezala lan egin gendulako, ba, pelikula askotan, baina, karo, ja, zuk erabaki akartzen astea eta pelikula zuzentzen, ba, pintzea, ba, bueno, ba, oso gauza, netako oso zerioa zan, ez? Eta izan zen oso esperientza polita, ba, bai, gendulako laburmetrai bat, ba, nahiko txukuna, eta, bueno, gero ba, oso polita izan zen, ba, aurreko lanak, baino, bueno, arrakasta gehiago izan, eukize ban, eta batez be, ba, pantalla undixan, ba, erakuste zelako, ez? Eta hori, ba, izan zen zerbait magikoa, ez? Ordura arte beti, ba, igual, gauza txikiagoak egin ditu, baina, ja, pantalla undian, eta horrelako kalidadian, da, zinean rodatutako zerbait erakustia ba, zine ezberdinetan, festivaletan, ba, izen zen gauza oso, oso polita, ez? Eta, bueno, ba, gustau jakun, bai. Bueno, nahi den, pixka bai, xabutu, hau etxe beste, hain entzun da, daukagun, hau etxe beste filma. Nolatan, Aupa etxe beste. Bueno, Aupa etxe beste izan zen, Telmo eta Bixon lehenengo laburmetraia. Eta, bueno, hori be, erronka handi bat, ez? Txotxe erronka handi bat izan zen, lehenengo laburmetraia izan zelako, baina, bueno, gure lehen luzea ere, ba, bueno, ba, hori be, gauza zer izua, ez? Handi ja, luzea, eta,
batez be narrazioa, ez? Ba, narrazio luze bat pausa hori ematea ez da erresa, ez? Eta aldoretatik, bueno, hau patxe beste zan, historia bat nik ja eskola garaian ja hasi nintzala lan egiten, bai? Lehenengo labur metrai bezala sortu zen, ba, historia hau. Baina poliki-poliki, denbora joan pasala, ba, ni egon nintzen egiten, ba, gidoi gintzako kurso ezberdinak, eta beti hau neukan pelikula hori, historia hori, ba, lantzeko proiektu bezala, ez? Eta jute ditzen, ba, gidoi gintza kursotara, eta beti neukan, egin ditzen bilakatzen, garatzen historia hori, ez? Eta momentu baten ja, bueno, ba, jasonun diru laguntza bat Eusko Jaurlaritzatik gidoia hasteko, eta ja zer izu hau eman ipinitzen zer izu hau lan egiten, gero Pablo Bueno laguna eta, bueno, ba, bigarren gidoilaria baita inkorporatu zen, eta gero azkenik Telmo ere, ba, inkorporatu zen gidoia idaztera, ez? Eta bukatu ginoan iruna artean, ba, pelikula hori idazten, eta, bueno, ba, eukikin nuen suertia, ba, produktore bate animau zela hori aurrera matera, eta, bueno, ba, izan zen guretako gure lehen pelikula, ez? Oso esperientzia polita, bat ez be, bueno, nik usten dut, gauza ederra dela, ba, zinean, jendia, ba, ikustia barre egiten, ba, zuk, nahi desu momentuan, ez? Eta, bueno, ba, komedia bat egitea bere gauza politia daka, eta, bueno, hori da, ba, gauza ederra, ez? Ikustia zinetan nola jendea, ba, gozatzen zuen, ez? Eta, bueno, ba, guretzat polita izan zen, Donostiko zinemaldian zabaltegi atalian estrenatu ginoan, emasoskuen zela zan, gazte epaimaikideen saria. Goratzen dut, Angelica Houston, emakume puxka horre, ba, gure erdian nola eman zigula saria eta Telmo eta Bion tartean hor, ba, oso pozik ondela. Eta, bueno, ba oso esperientzia oso polita izan zen, egisa zen. Eta, hogei, egiten nahi duzabete, honekin lotuta dagoen, bez? Pelikula bat, agur etxe bez. Hori da. Justo hori txe, garen montatze garaian, editatzen egitea pelikula. Bueno, bukatu bendun rodajea urrian amaikan. Eta, bueno, egia esan, hau patxe bestein zuten koiz etxeak beti esatzen zigun, venga, bigarren parte bat edo egin behar gendula, ez? Baina, bueno, gu hasieran nahiko retizentea ginean, ez? Atzera kada ematen zigun, ba, bueno, nahi ginolako beste pelikula batzuetan murgindu, ez? Beste pelikula batzuk egin, ez? Eta hala izan da, Telmok eta behinik egin ditugu beste pelikula batzuk, baina, bueno, indala, ba, ez dakit, lau urte edo, bost urte edo, ba, ja, 10 urte pasazian ean, ba, gurretxe, hau patxe bestetik, ba, bueno, egin, ja, etorrezian berriro, ba, temati, edo, bueno, ba, pixkate amua botaz, ba, bueno, ber, zerbait idatziko genduen, ez? Eta, bueno, esan genduen, ba, ingo dugu genuela saiekera bat pelikula idazteko, eta idatzi ginoan, eta giza esan, ba, jaz, sartu ginean berriro, ba, etxe besteten munduan, eta, bueno, jaz, karatera, ez? Eta, ba, giza esan, izan dagozo esperientzia polita, gidoia idazten, bueno, pasaren duen denbora de xente, bukaera ez gendurako topatzen, eta, bueno, izan zen nahiko saia, ba, historia idaztea, baina, bueno, ja topatu gendu nian, dana junda oso ondo, rodajea izan da oso politia, berriro juntatu ditugu, haupatxo besten parte hartu zuten tekniko gehienak, ia kenduta bat edo bi, beste danak daude pelikulan, ez? Eta aktoreak ere bai, noski, familia guztia berbera da, eta, bueno, pelikulan parte hartu zuten, ba, jende asko ere parte hartzen du. Eta egisa izan da oso polita berriro juntatzea danok, eta elkarrekin agotea, ez? Eta, bueno, ba, pelikulakin oso, emaitzakin oso gustora
geratu ginen rodajeakin, da, bueno, engare, ba, bueno, pelikula montatzen, nik uste dute polita geratuko da la pelikula. Nik ikusi behagotut, nire den zatia. Bueno, abertaldea, zer da abertaldea? Bueno, hartalde da, ba, nire ez dakit laugarren edo boskarren laburumetraia, ez? Eta, ba, da pelikula bat oso, bueno, asko maite dudana, ez? Berez, beti erakarri izan dozta, ba, hartzaiek nola ditze dituen bere ardiak, ez? Oso soinu onomatopoeikoak izaten dira, ni, bueno, baserria jaioa naiz, nire aita hartzaia izan da, eta berak modu berezi batean ditze ditu, ez? Eta soinu horrekin pixkat atentzioa deitutan egon, eta nire ideia, hasierako ideia zan, hartzai ezberdinen deiarekin, ba, musika bezala egitea, ez? Eta, bueno, azkenean, ba, sortu idatzen oan pelikula hau, da, labur metrai bat oso berezia, oso experimentala, eta, bueno, ba, mundutik bueltasko festival ezberdinetan aurkeztu da, eta bueltasko emateko aukera eman didan labur metraia da, ez? Oso, bueno, ba, visuala da, ez daka hola dialogorik eta ezer, baina, bueno, ba, gustatze jat, nire debilidadea da historiak irudiekin kontatzea, ez? Audioekin baino, gustatze jat, ba, hizkuntza sinematografikoa erabiltzea, ez? Eta, ba, pixka bat espiritualitate hori, isiltasuna ben, zebe zainaia, eh? Barauka, bai. Nik uste dut, zinearen indarretako bat ala irudia, ez? Irudiak eta soinuakin kontatu dezakezu historia bat, ez? Orduan, bueno, egia, ba, bueno, bai egin ditut pelikulak eta erabiltzen dut dialogoak eta batzutan dexente, adidez, hau patxe besten eta agurri txe besten, komedia izani, ba, dialogo asko daude eta da beste pelikula tipo bat, ez? Baina, ez dakit, nire pelikula kutxunena beti dira irudiek kontaktutakoak, ez? Eta ikusle bezala ere, ba, ikusten dutenean pelikula bat, dialogo gutxi ditunak, baina iristen jatzun irudi horiek, eta narratzeko modu oso, ba, bizuala dauken pelikulak asko gustatzen zaizki. Urte berrian amona. Urte berrian amona, nik Telmoren pelikula bat, Telmo esanaren pelikula bat, non nik lagundu nion gidoia moldatzen, bai? Gidoilari bezala lan egin bokarrik. Bertan, zain historia bat, aspalditik Telmok nahi zebana kontatu, zain bere mundua, eta nik lagundu nion, ba, narrazio hori pixkat, ba, bideratzen, ez? Eta, bueno, ba, izazan, ikero ikusi nabanean pelikula, harritu noztan zer errealizazioa edarra dakan, batez berauka sekuentzia ban egin, bueno, asko gustatzen zaidan, bukaerako, ba, sekuentzia musika berezi horreki, ez? Eta, bueno, oso esperientzia polita hori bere, bai. Komentatu ditugu ya, ando proiektu, bai, faltaz, bueno, faltaz, ego batxuko bai, berezipi bai, ez nagoela zeuk, zupagotea turuzet, ala ez nela, berogai, Errogei ez ez, bai. Hori izan zen, txotx egin eta gero, bigarren laburumetraia. Eta, jo, hori, bueno, esperientzia berezia izan zen. Gogoratzen dut, gidoiarekin eukigen duela nahiko atasko, porque gustatzen zaigun planteamentua eta bukaera ere bai, baina bukaera izteko tarte batean hor beti, ikusten duz, debilidade bat edo. Eta, bueno, hengen ditu nestakita malau bertxio bidoianak, edo, venga, jairitzi zan errodatzeko momentua, eta jarrodatzeko endun zegoen moduan, ez? Asko gustatzen zaizkit ditun humore puntuak pelikula horrek, ez? Azkenean mundu tradizionala, ez? Baserri gilo horretan, ba, humoreakin kontatu gendun
bueno, ba, nekazal mundu horren parte bat, ez, apustu den mundua, eta, bueno, oso, ba, nik hori temporita dakat, pelikula horrekin. Bueno, esan bezala, aipatu ditugu, ando proiektu, txabaz, dago gai eze, apaitxe bezite, abogaitxe bezite, dute, bediai, amon, abetalea, eta gehiago galdu dira horretzen, baina, baina, jendeak, esango du, joe, uren, ba, zuri entzutea, ordu nago, baina, irudi batzuk, ez legoki, gaizki, etoriko, ikusiko ditugu. Hasi da? Ikusira. Opa. Nire bizitza mandu zagardotegia aurrera ateratzen. Honen eskutan gure etxeak ez du luzaro irango. Gainera, Jose ez da etxe honetako zeme bakarra. Ezin igon netan astu, hori garbi utzi genuen. Gauzak aldatu egin dira. Ezin dugu arriskatu. Inigo ez da hemen geldituko. Geldituko naiz. Baina Inigo, zer diok? Negozioa, negozioa. Gogor hasi dira Jose Mari Gaztelu batzien idilak. Indartxu, gogoratu, idila horrek dira. Hau paitxe beste. Hau paitxe narro. Ez, hau paitxe beste. Slogana, orain txokurutu zaida. Uztak, esen narro, hain dibazeu gau denbora. Bueno, hazia, hau ikusi ditugu zure proiektuen errepaso bat. Eta nire dut jabri urte hauetak zelako hausinak eta perritxonala egingo zenukuen zure proiektuetan. Bueno, daukate... Ja, edade, ba, daukat, ia, txuritu da dakat, eta ni sentitzen naiz pertsona bat, ba, nahiko privilegiatua bezala, ba, daukatelako aukera kontatzeko edo egiteko nahi ditudan pelikulak, ez? Eta, bueno, nahiz eta beste lan batzuk egin, ere, ba, esan dezaket oinarrian horti bizi naizela, ez? Hori esan da gero, bueno, ba, gustoko lanean ari naizela lanean, ez? Hori esan da gero, esan nahiko nuke, ba, ez dakit, momenturo proiektu bakoitza, proiektu berri bakoitza, ba, hartzen dudala hasi berria baniz bezala, ez? Da, nik uste dut modu bakarra, ba, egoteko atope eta egoteko egiten gauza berriak momenturo modu oso ba indartsuan, ez? Ez dut nahi bere buruakin relajatu eta ba nahi dut bizi pelikula bakoitza ba lehenko aldia bat bezala, ez? Gertatu izan jat igual ba proiektu batean edo bestean pixkat ba askotan ba egiten dituzulako ba, beste bultzatuta edo proiektu batzuk,
eta askotan barru-barrutuk ateratzen ez badia pelikula horiek edo historia horiek, ba gero igarri egiten da edo nik uste bat barrutik ateratako historia kontatzea merezi dabala, ez? Batez be, sartze zarenean proiektu batean, ba denbora asko eramaten duzulako ba proiektu horrekin, ez? Eta azkenean bizitzako parte bihurtzen da pelikula bakoitza, ez? Ba, eguneko kontasun hori, ez? Bueno, aipatu dugu pertsona bat dezente, zeugatik egin duela lak Telmo. Telmo hemen egon da, dakizun bezala. Bizaduko diago, besakada bat, Telmo. Opa, Telmo! Besakada bat. Eta janga gaino diago, eh? Baita. Bueno, eta zuri, hasia, mila esuka, eto zera gaitea. Lazer bat izan da. Mila duko diago guba, ikusi dai, musua guba, abrajan da. Rengo arte. Agur. Agur.